talde bakar bat hartzea, ariketa zaila da. Bizitzan zehar, Led Zeppelin, Black Sabbath, Creedence Clearwater Revival nirekin egon dira, bai etxean, bai kotxean, bai lagunekin, egoera askotan. Baina urteak pasa ahala, heldutzen geha eta talde berriak agertzen dira. Eta nire azken urteak esango nuke oso andaluziarrak izan direla eta bertako influentzia duten taldeak bertan egon direla. Orduan, gaur egungo taldeak izango ziren Derbi Motor eta Burrito Katxinba, Vera Fauna, Califato 3x4 eta horrelako taldeak. Hartu beharko banuke bat nirekin eramateko, Camarón de la Islaren La Leyenda del Tiempo izango zen, baina horrekin bakarrik ez geratzeko, zen azkenean topiko bat da, baina topikoak egiten dira gauzak onak direlako askotan. Izango zen Enrique Morente eta La Cartijaniken Omega diska. Nirekin egon direla urte desente be, eta maite duela dago. Kantu bat, azken asteetan entzun dudan kanta izan da Vera Fauna Sevillako taldearen Me Destruye Ángeles Toledano abeslariarekin. Bai, folklorika bezala, esan behar dut Lola Florasen Ayer, hoy, mañana y siempre, eternamente a tu vera, esaldi hori oso barruan daukadala sartuta. Suposatzen dut amonarekin batera dagoelako. Beitu, hau oraintxe bertan pentsatuta da, azken hilabetetan harremanetan egon naiz Arazo Zaiarekin eta berarekin pilo bat ikasten ari naiz. Bai musikalki, bai berari entzuten berak esaten duena. Eta hor dago, bai, ez nuen espero eta hor dago. Eta izan zen elkar ezagutzea eta esatea, bale, hemen zerbait dago. Amorru pixka bat ebaten dit esatea batez ere streaminga erabiltzen dudala, zen azkenean kapitalismoari esker da modurik errezena entzuteko. Baina lehen aipatzen nizun bezala, etxean badaukat txoko txiki bat nun nire tokadiskosa daukat eta ondoan sofa bat bertan lasai egoteko eta egiteko esertzeko ariketa eta soilik entzutea, ez mugikorrarik, ez telebistarik, ez ezer, bakarrik musik eta biok. Beitu, Errekale Horreko gaztetzea. Bertan dagoen giroa edo ez dakit zer dagoen bertan, baina harrapatzen du. Eta gainera Caballo Muerterekin lehenengo kontzertua bertan izan zen. Eta hain berezia izan zela, aipatu behar dudala. Eta gainera bertako jendea polit-polita da, laguntzeko prest, soinua egiten dutenak. Ez daukat kexarik, Errekale Horreko gaztetzea izango da lepoa. Maite ditut maite, bai festival ertain eta txikiak, handietan asko agobiatzen naiz eta, leku handietan agobiatzen naiz. Eta kontzertuak direletan nahiago dut areto txiki eta ertainak handiak baino. Ez dakit gertutasunagatik den, giroagatik, baina gero badaude momentuak leku batean edo bestean egoteko. Eta festival ertain eta txikietan nik uste batez ere kalean egonda, adian esango nuke Kanela Party eta Sonic Blast Festivala. Askotar gertatzen zait oso sentibera naizelako, baina duela pare batu da, Kanela Partyn egonda Torremolinosen lagun batzuk ikun nintzen, eta model aktriz taldea ikusi genuen, eta bizi izan genuen esperientzia bortitza izan zen, abeslaria publiko artean sartu zen, batean, eta izan, nik uste gaur egun nire frontmanik gustokoena dela esango nukela fijo. Aukera baldin baduzut ikusteko, aurrera. Beitu, gogoratzen dut nola 12 urte nituela nire lehenengo diska oparitu zidaten. Bi izan ziren, bat izan zen La Oreja de Van Gogh en el viaje de Copperpot, baina bestea izan zen Segismundo Toxicomanoren Mundo Toxiko diska. Personas eklektikaz. Eta gero nire diruarekin erositako lehenengo diska izan zen Guns N' Rosesen Chinese Democracy diska. Gaur egun ezin dut diska hori entzun, por lo que sea, baina gogoratzen dut primera nola jun nintzen musika dendara eta nire diruarekin esatea hau, mesedez, eta eramatea eta entzutea etxean y decir, vaya mierda.
Egon naiz pentsatzen lehen, eta alde batetik erositako azken diska izan zen hemen Iakan, Izaskun Arruen aretoan, egon nintzela Zarazoza ikusten eta bere nara diska erosi nuen, eta bestea, azken aurrea, esango nuke Frente Abiertoren azken diska, atera duten diska bakarra.